lanbide heziketa aukeratu nuen, pixkat nire pasioa zelako, azkenen automozioa, eta ni hasieran unibertsitatean egon, baina juten nintzen neka motivazio askoik, eta kontuatu nintzen azkenen nire pasioa nahi nula, lana egin behar baldin manun, nire pasio baten nahi nula lana egin, eta lanbide heziketan egan automozioa, eta lanbide heziketan juntzen, zuzen. Nik uste dut unibertsitateen ez da hola gertutasun hori lanbide heziketan dauna. Nik uste dut irakasleke bai gertutasun bat demostratu zuela lanbide heziketan, unibertsitateen ez da hola. Batxillerreko esango nion, ez eukitzeko bildurrik lanbide heziketa juteko. Batxillerreko irakasle normalen saiatzea bultatzen unibertsitatea juteko, nik ez tekize bat, itxura hobia emateko ez tekize bat on imagen hori, baina esateet egitan pentsatzeko bere buruan gan, pentsatzeko ze guztate zai da zenaetin nire hurrengo 50 urtetan, jubilatu arte. Eta gehien bat aukeratzeko bere pasio bat. Eta lanbide heziketan baldin bado, ez eukitzeko bildurrik.